beranduago lanean hasten den gizarte batean hor kontsekuentzia asko daude eta horietako bat da ba gure belaunaldiak adibidez autonomia gaitasun oso txikia daukala, ez daukalako gaitasun ekonomikoa. Ez dauka gero etxe bizitza edukitzeko eta horrek gero eragina dauka bere harreman pertsonaletan, laguntasunetan, sexualetan, proiektuetan, bizitza proiektuetan eremu askotan, ez? Eta gaitasun autonomia ekonomikoa ez baldin badauka, ba baita ere egiten dituen proiektu horietan mugatua senti daiteke edo eduki behar du ezinbestean oso harreman on bat beste belaunaldiko jendearekin. Bestea beste oso zaila delako planteatzea maitasuna bezalako proiektu bat, bizitzako beste proiektu batzuk bezala, jabetza existitzen den leku batean, ez? Jabetza existitzen den leku batean planteatzea esaterako ba, zu bezarela, zure bikotekidearen menpekoa jabetza terminoetan, ba, ia da ezinezkoa, ze denak funtzionatzen du horrela eta denak dauka zentzua maila horretan, ez? Problema bat nik uste dut dagoela, eta da, oroar, zuk lanen bat ez baduzu egiten beste norbaitek egingo da. Ezkerrak abandonatzen baldin badu, diskurso urbilo bat, hitz egiten duena, behan dagoen jendeari buruzkoa, lasai, etorriko dela lehenago alaberan dago eskuin mutura, eta bere egingo duela publiko. Jende behar txuaren baldintzak hobetzeko, diskurso bat artikulatzeko gaitasuna galdu badugu, eta gelditu baldin bagara bakarrik ba, fakultateetan, eta bai oso jende inteligentearekin, baina ez gara hitz egiten ari maila ulergarrietan, adibidez, orduan jendeak entzuteari utzi digu, igual. Hori ez gertatzeko modu bakarra da, bakoitza bere lan egitea, osea, zer, beste horren kontra aritzea da, bestearen agendaren erritmoan egotea, ez? Osea, kontua ez da, gafapastismoa suntzitzea kontua da, ez? Gu, sexiagoak izatea, ez? Faltan somatzen dudana, da... mailegua, asko, oroa, esan edo. Konturatzea, Roque Daltonek Ameriketako gerrilan edo Errusian egon zenean edo planteatzen dituen problema horiek gerrilaren barnean maitasunarekin ari direla hitz egiten guk ditugun problema pila bat iguruz, ez. Dakigun guztia da beste izor diegun zerbait, ez da ariketa bat soziala dena eta horrela bakarrik uler daitekena, ez. Balotxari gabe, ba, jende horrek esan ditu gauzak ondo, orduan ba, bere horretan ustea, ez? Inolako mitifikaziorik gabe, norbaitek zerbait ondo formulatu badu, ba, Creative Commons denez, ba, esan dezagun nor den horren autore, ez? Askotan ez dela gaiei buruz hitz egin nahi, ez? Eta horre erabiltzen direla aitzaki asko, ez? Agian norbaitek esan duela zerbait oso interesgarria dena, baina esateko moduarengatik ez zaiola hitze, ez dela hitz egingo gai horri buruz, ez? Joa, nik uste dut hori, berez, ez da baidaren maian dela tragedia bat, ez? Urpera daiteke norbait, esan ez, hori oso xiplea, ez? Edo hori manikeoa da, edo hori... Eta zerrenda luze bat egon daiteke, deslegitimatzeko hori esaten duen, ez? Orduan, bueno, ba, azkenean, baliabide bat izan daiteke, iraina den hori zure buruari jarri, eta esatea, ba, terrorista batzu zarete, bale, terrorista batzu gara, horrein azgaitezke ez da baidan, oza, ez daukagu problemari. Eta, bueno, ba, hori egin dute adibidez queer mugimenduan asko, ez? Ba, iraintzen gaitu ze, venga, ba, gau deituko diogu gure buruari boiera, marikoia, jazta. Horrein nahi baduzu, hasiko gara hitz egiten importatza egun hortaz, ez? Aritu beharrean, esan ez gara, errespeta gaitzazue, horretan denbora galdu beharrean, ba, zuzenean, bai, askapena pasako dela, bueno, ba, ekoizpen neurriak denon eskuetan egon badenean. Eta hori dela oso gauza, oso fundamentala, eta bestela ezingo dela, osea, ez da egongo irtenbiderik ia ezertarako, baina ja ez da planetaren maila. Ez baldin bada aplikatzen hor oso azkar, ba, guztion onurarako izango den orden berri bat. Maitemindu gabe hitzekin, nahiz eta momentu batzutan maitemin zaitezken, uste dut ez dela hain importantea hitza bera, baina ez da ere ezin garela egon denbora guztian galtzen, nola baita esatean, ez? Eta ezin duguna pentsatu da, Che Guevararen kamisetekin negozio egiten delako, Che Guevara ez dela ez. Edo Che Guevararen liburuekin egingo balitz negozioa,
Orduan ja txere barak ez dugula bat. Hain behar da kontrakoa. Edo ez da telefonika, que asamblada bat imitatzen duelako irakarki batean, asambladak egiteari utzi behar zaion. Da, kontrakoa. Da, ez. Egingo ditugu eta egingo ditugu gehiago eta egingo ditugu hobeto. Orduan, claro, hor dago problema bat berez ez dena gainera estetikoa edo filologikoa. Eta esaten du Igeltonen nahiko garbi. Garaileak esaten du beti munduak esan nahi duena. Unibertsitate bat posible dena jende bat egoteako kobratzen da 1.000 euro. Eta beste batzu 500 euro. Hor badaude funtsezko akats larriak. Eta nik ez dakit ze punturaino oro har irakasleen komunitatea jabetu den jakintzaren tenplua ja ez dela duela 30 urte zen bezain importante. Jakintzaren privatizazioa beste leku batzuetan gertatzen ari dira. Ni asko interesatzen zait 16. mendean Frantzian emakumeek egin duten literatura ikusten pila bat, baina interesatzen zait horri buruzko hitzaldiak egitea, ba Gasteiz erdian jendea jakin dezan existitzen dela, jendearentzat, da gero jendea joango da edo ez, baina aukera hori existitu behar dela, eh? Unibertsitatea izan behar da doan, baina fase guztietan. Zer bestela hor, aplikatzen dira endogainiarekin zer ikusia eta interesekin eta intsufismoarekin zer ikusia duten kontu batzu, eta da oso gauza fundamentala. Gero daude sakoneko gai asko, eh? Baina, ja doan bada, segurazki ez du hainbeste deustarako lan ekoiztuko, ez? Venga, ya!